maketoak, mantxurrianoak, koreanoak, trenak ekarritatuak. Nere osabak, aizeba bat ere hemen bizizidan, Zamoratik etorrita. Ez dakit nola dan herrizarrerako auzo hori, San Andres edo? San Andres, auzue. Eta herria nola hau, arrasaten. Eskerrik asko. Ailegatu beha. Ez dakigu, hemen gauden ez. Atrebituko gara. Mundu honetan kabitzen ez diran guztiak aipatzen. Batzuk itxusiak garelako, bestiak kanpotik etorri zirelako. Bestiak itxasuan hiltzen diralako. Bestiak ez ditugulako ikusi nahi. Diseinuzko mundu artifizial honetan ez du jende guztiak leku bat aurkitzen.